Kantatzera niazu alegera gabe, ez baitut probetxurik tristaturik ere. Ni une batxi gabe, gizonik hil gabe, sekulakoz galerak enetako dire. 1855garrena, ni Hazparnen preso hartu nindutena. Pluma gaineko premu orok dakitena, galeretan higatu beharko naizena. Ala zori gaitzeko premu izaitea, arek eman baiteraut betikotz kaltea. Aitari galdeginik sortzeko partea, galeretan eman nau hauxe duk dotea. Ene aitan da gizon kontsideratua, semia galeretan du segurtatua. Nun nahi otoitzean belaunikatua, saindu iduri depu madarikatua. Ene lehen kusia kadet bordaxuri, fagore bat banuke galdetzeko zuri. Ongi adreza zaite ene arrebari, ene saltzeko zonbat ukan duen sari. Aita aintzinean ta arreba ondoko, osaba burgesori diru fornitzeko. Ez ordian enetzat bosei liberako, galeretan bederen leher egiteko. Elizan sartzen dire debozionerekin, iduriz badoatzila saindu guziekin. Beren liburu eta arrosarioekin, debruak bestagonik einen du heiekin. Zortzigarren bertsua anaiarendako, kontseilu bat banikek hiri emaiteko. Ontsa gobernari ez zaik dolutuko, ni baitan etxenplua errez duk hartzeko. Zuri mintzo nitzaizu hoi aita zilarra, ardura dudalarik begian bigarra. Zuretan ere arraza bordaxuritarra, galeretan naizeno ni bainiz bakarra. Kantu hauk eman ditut Paueko hirian, burdinez kargaturik oi presondegian. Bai eta kopiatu denbora berean, oro kanta ditzaten Hazparne herrian. Kantu hauk eman ditut ez xangrinatzeko, agide adiskidek guraie hartzeko. Eta partikulazki aita zuretako,. Kantu hau kaditzean semia zorroitzeko.